Vale, emititzen gaitu, Emititzen. Beitzia? Batzar orokorra, goienareko.com jagordokak, edo. Hor izango ditzean, ez? Pasa igual esteka sartuali bez live stream, Esteka okulto edo bezala ikutu ez? Peleko igual penetara foto bere maiz, no? Bueno. Hor YouTube edukitzeko dut, edukitzen... Horretu bereko kontua. Okultu nahi. Zenioz que bada dut? Baronia. Bueno, betzat, webgunetik ez da ikusten, gure webgunetik. Ez, zera zela jarri dago. Horren ikusi da zure, baina nila kontu sartzen ditzela. Horrein, nahi gaituk emititzen, konfirmatu dezakek hau, zakio gehiala emititzen. Baina ez ikusten en directo zure bakarritzen. Público no aquí, ¿qué país? O sea, estamos emitiendo en abierto. Bueno, una negrista. Baina nik aldatu ditik, ez da, punto. Tenemos el punto jarri, claro. Ez da, punto jarri. Vale, baina hau ez emititzen nahi, ez? Hau emititzen nahi, Amat. Ez, ikusten hon baietz. Itxartzeko motaik, eta zumeko zeak entzerik badut. Cámara que envía, pues, Bai.